Bai, egunon eta eskerrik asko gaur hona gerturatzeagatik. Aurten hizkuntza eskubideen behatokiak 25 urte beteko ditu, hizkuntza eskubideen defentsan. Gainera, korrika betean gaude, Izaskun Arrue kulturgune honetara ere ekarri dugu gaurkoan aurkezpena. Gogoratu Izaskun Arruek, hizkuntza eskubideentzat hain garrantzitsuak ziren osasungintza eta irakaskuntzaren alorrak landu zituela bere bizitzan zehar. Eta gaurkoan foko berezia jarri nahiko genuke lege bete behar faltak eragindako egoeretan. Baina hortaz harago ere, aurten eta urte guzti hauetan lege bete behar lausoa edo hizkuntza eskubideak bermatzeko eta babesteko beharrezko araudia ez izateak ere, euskaraz bizitzen saiatzerakoan sortzen dituen zapalkuntzak jarri nahiko genituzke jomugan, ez? Gainera, honen guztiaren adierazgarri izan dira azken 25 urteetan jaso ditugun, euskararen telefonoan jaso ditugun inzidentzia guztiak, baina baita aurreko urtean, 2025 urtean ere jaso genituen guztiak. Guretzat, aurrera pauso nabarmenik eza nabarmenduko genuke, baino baita herritarrek salatutako egoerak eta bizipenak behin eta berriro errepikatzen direla. Hasiera emateko datuekin hasiko gara eta Garbine Petriati behatokiko teknikariak emango dio aurkezpenari hasiera. Eskerrik asko. Egunon, nire partetik ere. 2025 urtea zenbakietara ekarrita, Euskararen telefonoaren bidez pasaren urtean jaso diren inzidentziak 984 izan dira. Horietatik gehienak 180, ia 884 kexak izan dira. Zoriontzeak edo eskerrona 79, 20 iradokizun edo eta ohartarazpen jaso dira, 11 konsulta eta izaera gabeko kexa bat. Esan bezala gehienak kexak izan dira, eta kexa horietatik 100 haundi bat Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroko gobernuak jaso dituzte, 884 zerbitzu publikoei zuzendutakoak edo administrazioei zuzendutakoak izan dira, eta gainontzeko 300ak hortik kanpoko zerbitzuei, ezta? Salerosketak eta bestelako zerbitzuetan. Kontua da, zer dago zenbaki hauen atzean? Zenbaki hauen atzean dagoena da ezintasunak, oztopoak, euskaraz bizi nahi duen herritarrak edonora joan da ere aurkitzen dituen oztopoak eta mugak. Eta horiek aurkitzen ditu, esan bezala, eremu guztietan, bai administrazioekin izaten dituen harremanetan, bai eta hortik kanpoko hartu emanetan ere. Eta administrazioetara etorrita, hasiko gara Euskal Hirigune Elkargoarekin. Hor, Euskal Hirigune Elkargoak hainbat zerbitzu kudeatzen ditu, dela etxe bizitzak, dela hirigintza edo eta hondakinen kudeaketa, eta hartu eman zuzena izaten du herritarrekin zerbitzu horiek kudeatzeko garaian. Horiek guztiak nagusiki frantsesez garatzen dira, herritarrei bidaltzen zaien informazioa frantsesez bidaltzen zaie, eta ahozko hartu emana ere erdaraz izaten da. Nafarroako gobernuari dagokionean dela ahozko arreta, dela bidaltzen dituen jakinarazpenak, informazio orokorra dela, edo eta jarraibideak edo jakinarazpenak esan dudan bezala, horiek nagusiki gaztelaniaz egiten dira, eta web horritan eta
bestelako bideetan herritarrari eskaintzen zaioen informazioa, azalekoa nahi balin baduzue euskaraz da, baina gero berri horren edo informazio horren garapena izateko eta informazio osoa izateko gaztelaniazko bertsioetara jo behar izaten da. Eusko Jaurlaritzari lotuta, naiz eta Euskal Autonomia Erkidegoan hizkuntzak, euskarak baduen ofizialtasuna, baduen aitortza, oraindik administrazio orokorra eta lanbideekin edo lan kontuekin zerikusia duen hartu emanarekin, justizian, arazoak daude, zerbitzu horiek edo hartu eman hori euskaraz egin ahal izateko. Askotan, lurralde ezberdinetako egoitzetara joan eta sarbidean bertan aurkitzen ditu herritarrak mugak, ezta? Hor zaintza lanetan ari direnak, euskaldunak ez direlako. Uste dugu, hutsune hauen guztien oinarrian dagoena dela, parean aurkitzen duen, zerbitzua eskaintzen ari den, eta herritarrak parean aurkitzen duen pertsona horrek ez dakielako euskeraz, ezta? Osea, lanpostu publikoetarako euskararen ezagutza derrigorrezkoa ez izateak, ondorio hauek ekartzen ditu, bai? Eta horrekin batera, administrazioaren funtzionamendua bera gaztelaniaz izatea Jaurlaritzaren kasuan, bai? Eta bada gerota ohikoagoa den kontu bat, eta da zerbitzu asko eta asko azpikontratatzen ari direla. Eta azpikontratu horietan askotan ez da hizkuntza irizpiderik ezartzen, eta ezartzen denean ere, ez da horien betekizuna edo, nolabait ere horren jarraipenik ez da egiten, ezta? Eta ez dago kontrol mekanismo horik, eta askotan, ezarritako irizpide horiek edo ezarritako protokolo horiek kale egiten dute. Hor ditugu zera batzuk, adibide batzuk, aipatutako guztiaren adibide batzuk, Jaurlaritzak berak nola ebazpena gaztelania hutsean bidali zuen udal batera, Nafarroko gobernuak euskaraz abiatutako prozedura bati gaztelaniaz eman dio erantzuna, hondakinen kudeaketarekin kudeaketarekin lotutako informazioa Euskal Hirigune Elkargoak frantses hutsean zabaldu die herritarrei, aipatu dugun egoera horren ondorioak horiek, ezta? Herritarrengandik hurbilenen dauden administrazioetara etorrita, eta horiek dira udalak edo eta herriko etxeak, Ipar Euskal Herrian aitortzarik ez izateak eta Nafarroa garaiko eremu batean ere ofizialtasunik ez izateak, bigarren mailako herritar egiten du euskal hiztuna eta euskaraz jaso zerbitzua edo arreta euskaraz jaso nahi duen herritarra, ezta? Oso urrun dago, oso urrun dago, gaztelaniaz edo frantsesez zerbitzua jasotzen duten herritarren gandik euskaldun sentitzen eta bizi nahi duen hori, bai? Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroako ipar partean askotan, naiz eta ofizialtasuna eta aitortza izan herritarrak horrek ez du erabateko bermea ez dio eskaintzen herritarrari, zerbitzuak jasotzeko orduan, eta kale egiten da askotan gauza errazenetan ere, ezta, baita seinaletikan edo eta kartel ziztrin batean, ezta. Batzuetan kexak bideratu ondoren, neurri zuzentzaileak hartzen dira, baina horrek erakusten duena da lan sisteman eta funtzionamenduan bertan dagoela nolabait ere hutsune nabarmen bat, ezta? Eta azkenik bi estatuetako zerbitzuei dagokionez, aitortzarik ez izateak Frantziar estatuaren kasuan, horrek ekartzen diona da herritarrari jasotzen duen zerbitzu guztietan, bai ahozko harremanetan eta baita idatzizkoetan ere,
frantsesez direla, bai? Eta hor hezkuntzan, osasungintzan, oztopoak handiak dira, ezta? Eta areago, justiziaren alorrean ez oztopoak bakarrik, baita debekuak ere, ezta? Eta izan ditugu adibideak pasaden urtean. Espainiako estatuari dagokionez, azaleko zeretan, informazioetan, webguneetan eta aldaketa txiki batzuk eman balin badira ere, web horren informazioan edo zerbitzuetan aurrera egin ahala, oztopoak daude eta informazio hori gaztelaniaz agertzen da. Eta gestio asko euskaraz egiten hasi eta erroreak ematen dute edo eta ezin aurrera eginak ematen ditu eta gaztelaniazko bertsiora joan eta hori egitea badago, ezta? Ahozkoan, edozein lekutara, dena nortasunagiria berritzera joan edo dela bestelako zerbitzu bat jasotzean ere, ahozkoan zailtasunak daude, eta eragozpenak era guztietakoak dira, baita justiziaren eremuan ere. Horrek dakartzan albo kalte ondorioekin. Horraino bizka bat, administrazioekin lotutako errepasoa, eta bizkat orain agurnek arlo-zarloko garapena edo informazioa eskainiko digu. Bai, pasako gara osasungintzaren alorrera, esan behar dugu, herritarrentzat ere euskara osasungintzan erabiltzeak baduela garrantzia berezia, eta izan ere, orokorrean osasun arreta eta honi lotutako informazio eta baliabideak euskaraz eskuratzeko zailtasunak aipatu izan dituzte aurreko urtean ere herritarrek. Osakidetzaren kasuan zehazki euskarazko harremana edo arreta jasotzeko aukera eskaintzen da, baina sistemaren hutsune nagusia esango genezake bermean dagoela, ez? Beraz, herritarrek ez dute ulertzen zergatik ematen zaien euskarazko arreta eskatzeko aukera, gero egunerokoan behar bezala bermatuko ez bazaie eta uneoro euskarazko baliabideak eskainiko ez basaizki, ez? Izan ere, aldi baterako ordezkapenak, antolakuntza arrazoiak, euskararen ezagutza eza plantillan badira osakidetzatik jasotzen ditugun erantzunetako batzuk, ez? Osasunbidearen kasuan, kasu honetan idatzizko harremana euskaraz jasotzeko aukera ematen dute, baina idatzizkoa bakarrik, eta hori ere ez da behar bezala bermatzen. Euskara ofiziala den herrietan ere ez da euskarazko harremana osasunbideak ez du behar bezala bermatzen, eta gainera, orokorrean euskararen ezagutza eza dago osasunbideako edo osasun sistemako lanpostu guztietan, eta honek eragin zuzena du osasun arreta hori euskaraz eskaini ahal izaterakoan, ez? Lapurdi, Baxi Nafarroa eta Zuberako osasungintza sisteman ere, hemen euskarazko arreta eta informazioa jasotzea herritarrek aitortzen dute, erabateko ukazioa ematen dela eta kasualitatea izaten da, kasuren baten euskaraz arreta jasotzea herritarren batek, ez? Orokorrean espezializazioetan zein eremu eta hiri batzuetako osasunetzeetan ere ikusten dugu egoerak baduela nolabaiteko larritasuna, eta aipatuko genuke lehen euskararen ezagutza zuten herritarren kopuru handiagoa zegoen eremuetako osasunetxeetan nolabait berme handiagoa zegoela. Baina gaur egun ikusten ari gara urteak pasala eta osasun sistema aldatzen joan den enean, lehen euskarazko arreta bermatzen zen tokietan ere orain hutsuneak daudela, ez? Azkenean, euskararen ezagutzarik ez duten profesionalen hizkuntza hautua gaientzen ari dela aipatzen digute hainbat herritarrek, eta horrek herritarra babesgabe usteaz gaindi, osasun sistemaren kalitatean ere eragina baduela.
Euskararen ezagutza ez duten lanpostuen deialdiak argitaratzen jarraitzen da ere osasun sisteman, eta esan genezake, parametro berdinetan jarraitzen dela. Eta osasungintza pribatuari dagokionean ere, hemen lege bete behar sendoen falta badago, eaen nolabaiteko lege bete beharrak badituzte, baina azkenean praktikan bete behar horiek ez dira behar bezala bermatzen, eta herritarrak osasungintza pribatuan orokorrean salatzen duena da erdara erabili behar izaten duela. Beste alor garrantzitsu bat hezkuntzarena aipatuko genuke, hemen ere, euskaraz ikasteko eskubideak tamalez 2025an ere antzera jarraitu zuenez, Ipar Euskal Herrian basoa azterketa euskaraz egin ezinarekin jarraitzen dugu, Nafarroan D-ereduak ere irekitzeko oztopoekin jarraitzen da, eta lurralde guztietan, esan genezake, lanbide heziketan dagoen euskarazko eskaintza urria ere aipatzen jarraitzen dela, ez? Unibertsitatei dagokionean euskarazko eskaintza urria edo askoz urriagoa aipatu izan dute ikasleek, eta eskaintzaz harago ere ikasketak euskaraz egiteko aukera dutenen artean ere baldintza berberetan zerbitzuak zein bestelako baliabideak euskaraz jaso ezina ere aipatu izan dute. Hezkuntza komunitate osoak iruditzen zaigu euskararen ezagutza izateak eta euskaraz ikasteak hezkuntza sistema bera ez ezik jendarteko bestalako sektoren euskalduntzea ere ahalbidetu ahalko lukela, adibidez osasungintza aipatu dugu lehen, osasungintzari lotutako ikasketetan euskarazko eskaintza egiteak azkenean osasungintza sisteman etorkizunean ere eragina izan dezake edo adibidez, beste adibide bat, lanbide heziketan bertan euskarazko eskaintza handitzeak enpresen jarduna euskaraz burutu ahal izatea ere baldintzatu dezake, ez? Beste atal batera pasatuko gara, hau ere, kexa kopuru garrantzitsua jasotzen du, eta esan genezake, segurtasuna eta bapatekotasuna eskaintzen duten zerbitzuak izanik, herritarrek hemen ere ikusten dutela euskara erabiltzeak behar bezalako garrantzia izan beharko lukela, eta da, herrizaingoa eta segurtasunaren alorra, hau da, herri eta hirietako udaltzainak, foruzaingoa, ertzaintza, hemen 2025an ere berariaz euskaraz hitz egin nahi dutela adierazten ibili behar izan ziren herritarrak. Udaltzain eta jente ezberdinekin izandako harremanetan gainera euskara erabiltzerakoan albo kalte ondorioak jasaten dituztela salatu izan dute. Eta kasu batzuetan gainera, euskararen aldeko autu hori mantentzeak jenteen oldartzea eta erantzuntzarra jasotzea ere eragina izan zuen, ez? Euskara bera erabiltzeak agenten kontrako jarreratzat ere hartzen da askotan, eta esan dugun bezala jarrera eta urraketa hauek ertzaintza, foruzaingoa eta nabarmenduko genituzke bereziki udal batzuetako udaltzaingoen aldetik izaten diren jarrerak. Besteak beste Gasteizen gaude eta Gasteizko udaltzainarekiko kexak ere urtero jasotzen ditugu. €1 bermatu behar diren zerbitzuak dira eta herritarrentzat aipatu dugu garrantzia berezia hartzen dutela, eta euskara erabiltzeak zuzeneko harremanaz harago baldintzatzeak eta ziurgabetasunak eragiten dizkie herritarrei zerbitzu hauetan. Hemen ere oraindik euskararen ezagutzarik ez duten lanpostuak daude, eta iruditzen zaigu lanpostu hauek emergentzia egoera eta une garrantzitsuei lotutako zerbitzuak eskaintzen dituztela, eta euskaraz ongi komunikatzeko gaitasuna izateak segurtasuna, herritarren segurtasuna eta integritatea ere lotzen dituela. Hor adibide bat jarri dizuegu, batzutan aipatzen da, ez? Eta oldarraldiari lotuta sententziaren batek ere aipatzen zuen,
agente batek jakitearekin euskara nahikoa zela, Tolosako ertzainetxeko adibide hau ekarri dugu, non aitortzen den agente guztiek egiten dituzten arreta edo harreman zerbitzu batzuk badaudela, eta beraz agente batek euskara ez jakiteak herritarrei ematen zaien zerbitzua baldintzatzen du, ez? Eremu sozioekonomikoari dagokionean, hemen eremu pribatua sartzen da, gogoan eduki behar dugu Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez oinarrizko zerbitzuak ematen dituzten enpresak, hau da energia hornitzaileak, ura, gaza, telefonoa, horiek guztiek eta kate komertzial eta enpresa handiek badituztela lege bete behar gutxi batzuk esango genuke, baina badituztela bete beharrak eta horiek ere urratzen zaiatze jarraitzen dela, eta horrela erakutsi digute 2025ko kasuek ere. Eta, hemen bereziki aipatzen ditugu merkataritza handia eta kateetan euskararen presentzia eskasa izan zela. Gainera enpresa batzuen jarrera ez da aldatzen, eta hainbatetan aipatzen digute adibidez lege bete beharrik ez dutela. Hori izaten da beraiek euskara ez erabiltzeko aitzakia edo, adibidez enpresa berdinek Katalunian dituzten sukurtzaletan edo dendetan lege bete beharrak dituztela aipatzen dute, eta hemen lege bete behar lausoak daudenez edo ez dagoenez lege bete beharrik, euskararen presentzia eza nabarmentzen da, ez? Ostalaritza eta merkataritza txikian ere, egoera deseroso eta erantzun desegokiak ere nabarmendu ziren 2025ean, eta atzerriko hizkuntzen presentzia nolabait euskararena baino handiagoa izaten ari diren guneak ere detektatu zituzten herritarrek. Eta azkenik, enpresak emandako zerbitzu eta saldutako ondasunetan, adibidez etiketetan, eta bezeroen hizkuntza eskubideak hor ere lege babes egoki gabe jarraitzen dutela nabarmendu genezake. Azkenik, adibide batzu jarri ditut, azkenik, aisialdia kultura eta kirolaren alorra ere garrantzitsua iruditzen zitzaigun, hemen ere zenbait kulturgune eta musuetako karteldegia, seinalitika oraindik orain erdaraz agertzen dira, bizita gidatuak, asalpenak, euskarazko eskaintza urriagoa dagoela ere aipatzen dute herritarrek, eta azpikontratatzen diren kultur zerbitzuetan ere nolabait euskararen inguruko klausula edo baldintza zorrotzagoen beharra ere nabarmentzen dugu. Zinemaren munduan ere, urtero irakurketa egiten dugu, eta zinema komertzialetako jardunean euskararen presentzia erabat eskaza izan zen, eta honek ere nola ez herritarren hautuan eragin zuzena du, eta kirolaren alorrean ere, kirol talde, federazio zein kirol enpresen egunerokoan, euskara askotan atzerriko hizkuntzen pare edo atzetik ustea ere salatu izan zen, ez? Bukatzeko, azken ondorio bezala edo aipatuko genuke, euskara erabili, euskaraz informatuak izan edo euskaraz ikasteko, oraindik orain herritarrak bigarren mailako herritar sentitzen direla, euskaraz bizitzeko determinazioa tinko mantentzea euskaraz dakitenekiko eraso bezala ere hartzen dela, zenbait esparrutan, eta 2025 urtean hizkuntza eskubideen urraketen aurrean administrazio, enpresa zein eragile ezberdinek ematen dituzten erantzunetan jarri nahiko genuke fokoa, ez? Batzuetan aipatu izan dugu erantzun txarrak jasotzen dituztela herritarrek, baina urraketen aurrean ez erantzutea ere kezkagarritzat jotzen dugu, eta baita erantzutea adibidez bestelako lehentasunak daudela, ez? Lehen osasungintzako erantzunak aipatzen genituen, eta horien artean adibidez antolakuntza arrazoiak aipatzen dira,
profesional euskaldunak ez izatea plantillan, ordezkapenak egiteko mediku batzuek euskararen ezagutza ez izateak, edo profesional gutxi izateak, euskararen ezagutza ez dutena kontratatu behar izateak, horrelako erantzunetan fokoa jarriko nahiko genuke aurten, ez? Azkenean, iruditzen zaigu, hizkuntza eskubideak bermatzeko araudi, marko eta neurri berriak eskatzen direla. Egungo markoak ez digu balio, eta lehen aipatu duguna, ezertarako ez du balio esateak herritarrek badutela euskara erabiltzeko aitortza hori, gero berme neurririk ezartzen ez bada, ez? Iruditzen zaigu, esparru publiko zein pribatuan arazo eta helburu anitzak daudela, noski, baina justiziazko jendarte berdintzale bat nahi bada, oinarrizko giza eskubideen aitortzak, azkenean gure erakunde eta enpresen oinarrizko ezaugarri eta adierazle izan behar duela, eta hor hizkuntza eskubideak txertatzea nahita nahiezkoa da, ez? Bukatzeko, dei egiten dugu hizkuntza eskubideen urraketa guzti hauez jabetu, eta herritarrei dei egiten diegu euskararen telefonoa erabiltzen jarraitu dezaten, ahaldundu daitezen eta batez ere antolatu gaitezen, ez? Euskaltzale aktibo izateko, hor dugu Euskalgintzaren Kontseiluak ekainaren 13an Iruñean deitu duen Euskaltzaleen martxa, eta atxikimendua ematen diogu hemendik behatokiaren aldetik, eta herritarrak bertaratzeko ere deia egiten dugu. Ez dakit galderarik dagoen, zerbait aipatu nahi duzuen, edo